Kritikarien sola salderik gabe neko utxa geratzen zaigu Zurrolako butaka, eta beraz, gaur bai, gaur gurekin ditugu dagoeneko lehen biak, estrainekoz, batetikan, Maia García Blogaria, kaixo Maia? Kaixo. Eta bestetikan, ohikoa dugun bat, esan dugu. Bian da Izagirre, bereago kolaboratzea, kaixo zure ere? Bai. Kaixo, zemuz. Lehen daizigo aldera, protokolarioa. Nola hasi da zuen maratoia? Bueno, nirea gaizki hasi zan, zekusen unu losite magnifikos eta zetaia matera gustatu. Bueno. La western nahiko komertziala txarra. Baina gero gauza betu zan, Neruda zikusi nun ere bai, eta pila bat gauzatu zait. Eta gaur goizan ikusi dut Lombra de las Mil Caras, eta bueno, La Isla Mínima ikusuta gero gogoan ekan hau ikusteko, eta asko ikusten zait. Momentuz gehiena gustatu zaidana. Baina, bueno, hiru pelikula ikusi dut dakarrek. Sakongo dugu horietan, baina lehen da bizi, baina dire galetu behar dio, zeren uste dut, zuk apusto irazi eta bat gehiago ikusi zula, lau. Bai, lau ikusi dut dagoeneko. Baina, bueno, ja, zera, Koreda ikusteko desiatzen eta ber festivala ja bukatzean, zera nekatuta gaude. Hain justu zeintzu dira titulutan ikusi dituzun lauak? Ikusi dut, zuzendari berriaken bi ikusi dut, Wild Style eta Park, eta Perlaken, Tony Herman eta Neruda. Baina, bueno, Koredan zai. Baina, zurekin abiatuko gara, eta Neruda, biek ikusi duzuenez, pixkat ere saiatuko gara ateratzen edo iruzkin txukun bat egiten filme honen inguruan. Zer iruditu zaizu zuri, Amaia? Ba, gustatu zait. Egia esan ez nuen Nerudaren historia guztia ezagutzen, guztiok ezagutzen dugu Neruda poeta ezaguna, baina ez nuen bere historia guztia ezagutzen, eta historia nola kontatzen da nire bitxia da, ez? Kontatzen da bere persekutza, oza, bere bila dagoen poliziaren ikuspuntutikan, baina erabaita oso poetikoan. Orduan, ba, bitxia. Gustatu zait, gainera, Larrainen evoluzioa ikusten baldin badago ez, Toni Manero, leheno komentatzen nion, bere garaian ikusi nuen eta ez zinen unan maitu zen, ze ez zitzaian bat ere gustatu, bueno, oso gaitzen pasatu nuen pelikula horrekin, eta gero, no, el club, eta honen, irau pelikulak oso desberdinak dira, eta bueno, hau ere, bere puntu berezia daka Larrainek. Ea, zer erudu zaion bainati? Neruda? Nik Larrainen filmografia ez dut ezagutzen, ordunenakan, ja, zera burua nola, zera gauza hundilik ez da, junintzan ikustea, eta nahi degustau zaitan. Pelikula, hori, polita da. Esango nuke xarma berezia dakala. Alegia, kontatzeguna ez da ezer espeziala, ez da ezer berezit, ja. Ez da, Neruda eta polizia atzetik jarraika, ez da. Baina bai badaka xarma berezi bat, eta gomendagarria da, Neruda. Ikusi dituzuen besteen artean, zein amarmenduko zenuke? Bueno, zuzendari berriakeko pelikula interesanteak izate ja beti, alegia, krudel xamarrak ez da, baina interesanteak izate ja, etikoki beti izate ja pelikula bari zintzuak eta zea, kontua da askotan, ez duela arrasto ahondik ikusten, esan nahi dut, ez da, ikusteko ondo daude, baina go, bueno, Perlak eta beste igual, beste zailetako batzuk ingeatzea zea, eta, bueno, zea, Wild Style eta Park bitak dira pelikula oso interesantiak eta ikustea jugun ezkeo sozeatak o dezu, no? Zea horietatik, pelikula horietatik. Baina, bueno, zinemaldi jan hainbeste pelikula ikuste itugunez, ba, azkar azte jan pelikula dira, de bai. Dena, Ela, ipatu ikusun bioretatik, bereziki gure ikusentzule zein gomenatuko zenieke? Ba, bueno, nik uste bila daudela ondo, baina gomendatzekotan Park gomendatuko nuke. Segundo da, bueno, gazte jendian, zuzendari berriaken asko ikuste ja nera bezaroan eta ez da gaztian arteko, bueno, ba, bueno, harremanak, problemak eta bar. Orduan pelikula zeak izate, ja, interesantiak eta mami askokuak, ez da, oza, zuzenak, egokiak izatea, baina askotan hori falta izatea, ez da, bapiskat, harrapatziak edo ikuslia, ez da. Kasunetan, azpimarratu duzunez beste filme bat, Amaia, zurekin joango gara, izan ere, El Hombre de las Mil Caras, asko aipatzen da, beste La Isla Mínimaren zuzenaria delako, ez dakik urrezko maskorrare aurten eramango duen edo ez, pixka bat arraro izango litzateke, baina hor dago filma, asko hitz egiten ari dira azken egunetan ere Davideak, Francisco Paesa
famoso horretaz. Ibanik agertu omen da baita askotan. Bai, bo, egia esan ez nekien oso ondo zertazi joan, bakarrik nekien La Isla Minimako zuzendaria zela eta Aruntza Junez, Victoria Eugeniara. Eta egia esan, bueno, bada Paesaren historia guztia nola gontzan el Roldanekin, Roldan ezkutatzen. Roldan oso ondo karakterizatua, ezta? Bai. Tantza karagarriarekin. Bai, bai, bai. Eta egia esan ez nuen historia guztia ere ezagutzen. Nekin bere garaian Roldan ezkutatu zegoela, jende guztia bezagola bere bila, gero agertu zala. Eta bai, egia esan batzutan bilatzen ditugu historia poliziakak batez ere filmografi, bueno, estatu batuetan, eta horrela ez, beti beraia dazkati historia honak, eta egia esan, hemen daukagu historia kristona, espien, eta ez, bueno, ni bizi, egon ez momentu bat erasaten, hau zer da, zinema espainiarra, angoa, ez, hemen goa da historia bat egitazkoa gainera, eta gezurra dirudi horrelako zerbait, hemen gertatu zenik. Egia esan, Espainiar korruzioa ere askotan aipatzen da, jende parra egin du momentu batzutan Espainiar politika inguruko zerbait aipatzen zenean, ez? Ba, igual adibidez, bai, esken Espainian horrak gauzak horrelak dira. Ez, askotan agertu da, eta badaka bere kritika ere bai, orduan, bueno, guztia. Nereza guztia daka, historia polizialaka oso ona, eta baita Espainia politika kritika bere garaiko, ez? Laurogeita hamarkadako historia hori. Eta bai, nik uste ez dakit maskorra, asko da esatea, ofizialeko lehenengo ikusten dut. Baina protagonistak akaso... zerbait, eta Coronado, ni ez naiz Coronado zalea, eta gustatu zait. Eduard Fernandez askoz gehiago. Bai, bai, horretik. Baina Coronado normalean ez zait gustatzen, gaina esan dira lagunari, emlan, horrein Coronado zipereza, eta gustatu zait, ordu muro. Egia da klasiko dela Coronado alako filmeetan, bai. Eta kasunetan ere bada, eta ipatu bezala, ba, Espainiaren estolderiak ondo aizatu erakusten dituen filma da. Bai. Egon ziur, film horren berri izango duzuela, han hemen eta bestean, beraz, hemen aipatu dugu eta merezi du, baina tira, horrezaz gain. Eta ez zaizuna bat ere gustatu, komertziala dena, eta ez dakit latigo atera nahi duzu, baina zergatik ez zaizun gustatu, baina nahi dugu jakin. A ber. Bueno, ikusi dute Los Siete Magníficos hartzen ikusi nuen, ez dakit zergatik, bueno, jugun ez ikustera. Eta bai, orain justo saria emango diote gaur Ethan Hawke eta pelikula horrekin etorri da, askotan Donosti sariarekin batu zen pelikula horiek ez dira osunak izaten. Equalizer adibidez etorrezanean dezer guaxin, ez nik ikusi perez amantzi galako baita. Eta bat pixkat horrela ez, azkenean amerikana da fantasma bat, western bat, baina western pixka txarra, egia esan. Ethan Hawke zalea zara? Bai, baina ontan ez, bueno, ontan ondo zegoen, uste bera zala onena, Denzel Washingtonera gertzen da, eta, bueno, beste, sin mas, baina bai, Ethan Hawke ondo dago, ondo, baina pelikula ez dago, ez dago gustatu. Ikusteko asmoa daukazu, Beñat? Bueno, Ethan Hawkek behak esatezun adirazpenak inditu pelikulan inguruan, eta esatezun batez ere nahizula lanein berriz Training Day-eko zuzendari jakin eta Denzel Washingtonekin. Orduan pelikula ona otxarra berdin du, behak ondo pasadu bere lagunakin, eta, bueno, baina ez dakat ikusteko asmoa. Zail ofizialeko pelikulaik ez dut ikusiko nahiko lan badakauta. Eta aipatu duzu bi aldiz, eta horren galetu behar izut. Zinema japoniarrak izango du presentzia, eta zai zaude hori dastatzen hasteko Korea da bera ere aipatu duzu bestalde, esan izut, baude filmatzuia dituzunak apuntatu eta nahi dezura lehen bailen iristea? Egi jazan, bueno, Korea da, ja urte, azken urteetan Korea dan pelikulak beti izate ditugu Donostiko Zinemaldian. Zuk eskatzen dituzu eta jartzen izkizte. Eta orduan, bueno, bai, zera, nahi Korea da asko gustatzen zait, Japoniako zini asko gustatu izan zait beti danik, eta Korea dana, zera, bueno, garai batean Takeshi Kitano, eta, bueno, zera, baina oain Korea dan zalia gehiago naiz, bueno, oso zine, realista eta giza kompleksutasuna izlatzegun zinea da, baina zine alatia, alaitasun hori edo zea hori badaka ez da, hori asko eskertzetze. Azkenean, zuzendari berriaken pasatzean da askotan, gazte jendiaztean ean oso pelikula krudelak iteitula, no? Ez da, eta orduan... Demezik gogorretik gazten da, gero horrela lehuntzeko. Hori da, orduan ondo da giza kompleksutasuna eta gizakian arazuak eta zintzotasunez erakustia
asko gustatzen zait, egokia iruditzen zait, baina bueno, asko gehiegi zentratzen jaen aspektu edo sea negatibotan, ezta? Ordun kore da horregatik da opari bat, zinemaldi batean opari bat da, bueno, sea irrifarre pixkat inalizateko ba ondo etortzea, ezta? Koreaz gain, bada beste filme japoniarrik gomendatuko zenigukena? Baten batean goa, baina nik ez dut asko programa... Ez dut asko behiratu, baina horra behiratxak badira. Beste perla bat ikusietena izan da Tony Herman, ja, ikusmin handia bueno, sortu du, ze, bueno, Oscar Sarietako hautagai izangoa, kritikan sari irabazi du, baina bueno, osea da pelikula bat indiferente uzten ez duna, o gustatuko zaizu, o ez zaizu gustatuko. Ordu, nahi ez zaizu gustatu. Ez zaizu gustatu planteamendua bera, proposamena bera, nahi parre inarazi bat etzianin, ez da? Baina bueno, osea, kritika interesantia daka, nik kaninokin alderatu nun, ez da? Ja pelikula batzuk ba, igual interesantia da kritika, iteuen kritika interesantia da, hemen pelikula honek kritikatzeuna da ba, kapitalismoa, itxurakeria, hori individualizazioa, tabar, eta kritika interesantia da. Baina, bueno, planteamenduan egitzi zaiten gustatu, hasieratik egitzi zaiten gustatu, eta hori, etzean konbentzitu, eta, bueno, baina jende gustatuko, askoi gustatuko zaitu, nahi bintzat. Zine klasikoan zaliak dianak, ba, nikeni joak gomendatuko Tony Herman ikustea jutia. Bueno, hori hor galeatzen da. Eta bukatzeko amaia zuri galetu behar izut, datozen egunetan bada filme bat bereziki ondo aukeratua duzuna eta arrazoi jakin baten gatik? Bai, Jonas Trobaren La Reconquista ikusi nahi dut. Osea, ikusi nunean jazet horrela zinemaldira sail ofizialean, esan nuen, hori ikusi behar dut bai edo bai. Eta zergatik, bueno, Jonas Troba duela gutxi ezagutu dut ikusi nuen azkeneko, bere azkeneko pelikula eta kaleran, eta gauza bitxea bat dakat pelikula honekin. Rafa Rueda agertzen da pelikula honetan. Rafa Rueda, Rafa Berrio barkatu. Rafa Berrio, bai, Donostiarra. Bai, eta bere kontzertura jo nintzen abenduan, eta ba, esan zegoen, bueno, jun martzulara azkar, zetaren hartu hartzun Madrilera joteko pelikula errodatzeko, orduan, bueno, ba, jakin nahi dut zer egin zuen urrengo gunean. Helitu zara bai. puntutxo horrekin. Bai, bai. Ba, ederki, aurpegi ez ondo ikusten zaituzte, badakitazte asko luzatuko zaizuela, asko ikusi beharko duzuela, eta beraz, ba, animoa besterik ez dauzkat zuentzat, eta eskerrak eman, gurekin esertzagatik gaur. Zuri.